Kantabriatik nator, Torrelavegatik, zakit nire herriko inor baden hemen inguruan. Bizi laguna naiz, ia, hemen ikertu, bizi naiz. Torrelavega, Madrid, Bartzelonan, honez nire ibilbidean zehar hainbat urte eman ditut hiri horietan. Bartzelonan egon naiz, orain San Prudentzen ego, Frantzia ego aldean, Ogoin izeneko herri txiki batean, Rognes idazten da. Nire ustez, ibilbide hau aipatzea garrantzitsua da lurraldei buruz hitz egiten delako, eta lurraldearen gaia niretzat bada nire bidean agertzen den zerbait, eta nire ibilbidean eragina izaten ari den zerbait. Pendiente konpainia, 1984an sortu zen, gaztelaniazko izenak badu hitz joko bat, badirudi konpainia dozen unetan iritsiko dela eta agian ez dagoela, bakarri gaudela, konpainaren zain gauden bitartean, zerbait femeninoa ere bilatzen nuen, belarritako bat, eraztunen bat, horrexigatik gaztelaniazko pendiente hitza aukeratut, femeninoarekin lotutako gauza txiki batena. Eta denborak aurrera egin ahala, konpainia pendienteren bakartasun alderdi horrekin aritu naiz batez ere. Gerta daiteke batzuetan konpainian inorraz egotea. 1984an sortu nuen Mercedes Ikatxarekin, koreografoa dantzaria da, Bartzelonan sortu genuen hainbat sortzailerekin du lana berak, Bartzelonan, eta arrezkero hainbat lan prestatu ditugu konpainiarentzat. Gaur azken aipatuko dut. Azken aipatuko dut aurrei eta familiei zuzendutako lehenengo obra izan delako. Adin guztietako familiako kideentzat zuzendutako obra bat da. Aurretik egokitu genuen beste obra bat, La Rosaseko egoak izena zuena. Eta Caixa Forumen Bartzelonan hasi ginen, gero Caixa Forumetan zehar aritu ginen Espainian zehar. Eta esperientzia oso polita izan zen gure ikusle txikienak txertatzea eta gurekin parte hartzera gonbidatzea. De un papel blanco sortu zen horrela. Asko galdetzen ziaterako, zergatik ez duzu sortzen aurrentzat. Nik urte asko eman ditut aurrekin lanean, izan ere txikitatik ibili naiz aurrekin lanean. Eta Dantza Las Escolas, dantza ikastetxeetan izeneko Bartzelonako proiektu batean parte hartzen dut, Frantziako dantzaleko proiektuaren nahiko antzekoa da. Marcel Bonjour ezagutuko duzu, ziurrenik, berarekin urte askotan lan egin dugu. Eta proiektuaren helburua da koreografoak ikastetxeetara joan daitezen aurrek ezagutu dezaten eta bizi dezaten prozesu sortzaile hori, esperientzia, hitza oso garrantzitsua da kasu honetan, aurre bizitzea esperientzia hori. Gure lanean ere oso garrantzitsua delako. Dantza Las Escolasen parte hartu dut hasieratik, 2006 urtean sortu zenetik, eta proiektu honetan lehenengo eskola parte hartzen Altsalox izenako ikastetxea da, Bilasar de Marren dagoena, Bartzelonako El Maresme inguru horretan dagoen herri bateko eskola da. Gero eta ikastetxe gehiago hartzen dute parte, eta ikastetxeak publikoak dira. Koreografoak ez dira joaten ikastetxeetara aurrei dantza egiten irakasteko, baizik eta dantza irakasteko. Beraiekin partekatzen dugu prozesu sortzaile bat, beraz dantza irakasten diegu, baina ez modu tradizionalean. Prozesua konpartitzen dugu haiekin, dakarren guztiarekin, kezkekin eta abarrekin. Proiektua oso interesgarria iruditzen zait, askatasun handia dugulako gure unibertsioa transmititzeko orduan. Eta hau maixuekin, irakasleekin konplizitate handia garatuz egiten dugu. 6-7 bider joaten gara ikastetxeetara, azaroa eta maiatza bitartean, oso bisita gutxi dira.
Eta gero azkenean proiektua amaitzen denean ikuskizuna prestatzen dugu, emanaldi bat egiten dugu eta benetan denbora gutxi da emanaldi bat prestatzeko. Erronka zaila da, baina interesgarria ere bada. Saio bakoitzean irakasleak lan egiten du aurrekin eta irakasleak guk egin nahi dugun lanarekin koherentea izango den lan bat sortzeko, irakasleak eta koreografoak binomioan lan egiten dute, txintxo portatzen bagara, laburpenak egiten ditugu, saio bakoitzaren ostean, esaten dugu zein helburu bete ditugun, zeintzuk ez, zer eman didan irakasleak, zer ikasi dudan irakaslearen gatik, zer ematen dieten artistek irakaslei eta aurrei. Sarritan, badakigu, etiketa jartzen zaizkigula, eta ikastetxeetan hori oso biztan dago. Aurrei etiketa jartzen zaizkia hau da, isila dena hau da, lotxatia dena. Eta dantzarekin badakigu eta prozesu sortzailearekin badakigu pertsonaren beste alderdiak azaleratzen direla eta horrexegatik iruditzen zaigu oso interesgarria eta berazgarria hau aurrekin lantzeko aukera izatea. Sudansa elkarteak antolatzen du Dansalas Eskolas proiektua eta urtero gonez Dansalas Eskolas aloksen lantzen. Eta beste zenbait ikastetxeetan ere aritu naiz. Geroago nahi baduzu sartuko gara xehetasun honetan. Elsa Loxen lan oso intentsoa egiten ari naiz. Konplizitatea handia, konfiantza handia dut aurrekin, irakasleekin, irakasle batzarrekin. Eta hainbat saio antolatu ditugu, bideoak ikusteko, dantzaren inguruan hausnartzeko eta barrerako. Aurrek hainbeste ematen didate, zerbait egin nahi dudala honekin. También mamá de una niña de 2004an ez 2006an barkatu. Bueno, ez dugu goratzen ondo zein urtetan izan zen, baina izan nuen alaba bat eta ari nintzen anai bateko oparitu zian ipuina irakurtzen. Berari irakurtzen ari nintzela ikusi nuen zein potentziala zuen liburunek. Badakizue Wanfuren liburu hori Wanfunola salbatu zen, ipuin horrek azaltzen du arteak duen balioa askatasuna lortzeko. Noski, nik hori irakurri egin nuen lerroen artean, ipuina alabari eta nire buruari kontatzen ari nintzela, eta ipuinaren erroetara joan nintzen, sustraietara ikusi nuen bilduma baten parte zela, ipuina hau. Cuentos orientales y la historia. Ekialdeko ipuinak izeneko bilduma batean zegoen liburu hau, ipuin hau, eta Wanfu nola salbatu zen ipuina oso horra da, heldu zuzendutakoa dela pentsa dezakegu. Baina badago ere aurrei egokitutako alderdi bat edo bertsio bat. Orduan nik ikusi nuen aukera nuela emanaldi bat antolatzeko liburu honetan oinarrituta eta Elsa Loxen aukera izan dugu hausnartzeko, hitzekin hausnartzeko. Eta hori horrela sistema bat ezarri genuen liburu hau, ipuin hau gauzatu ahal izateko, oholetara eraman ahal izateko aurrekin batera. Zergatik gustatzen zaitun papel en blanco, zuri, paper zuria. Gustatzen zaidalako beste modu batera lan egitea. Eragile batzuekin lan egiten dugunean bilatu behar ditugu helburuak eta beste prozesu bat zehaztu behar dugu. Kasu honetan oso polita izan da, asmatu egin dugulako ekintza bakoitza eta kide bakoitza txertatzeko modua. Aurrekin lanean hasi ginen filosofia tailerrak egiten 5 urteko aurrekin eta hasi ginen bestearen inguruan, dualtasunaren inguruan, beldurraren inguruan, askatasunaren inguruan eztabaidatzen. Kontzeptu horiek ipuinarekin lotuta daudelako. Badago Txinako kondaira zahar bat eta kondaira horretan inspiratu zen Margaret Yourcenar ipuinaren egilea. Kondaira horretan
aipatzen da zer dagoen ikusten dugun horren atzetik. Zer da ipuina pintore batek emperadoreak hil egin nahi du margolari hura ezin duelako jasan edertasuna sortzeko duen gaitasuna eta emperadoreak eskuak eta begiak kendu nahi dizkio, moztu nahi dizkio bere lana egiteko gaitasuna galdezan. Ies egiteko margolaria bere obra erabiltzen du. Beraz, obra bere sortutako hori da askatasuna ematen diona. Ipuinean heriotza bat gertatzen da. Eta heriotza ere arteranen bitartez gainditzen du. Beraz, gauza asko aipatzen dira trascendentzia ere. Irakaslearen eta disipuloaren arteko harremana ere azartzen da, dena uzten duen disipuloaren edo ikaslearen alderdi hori ere aipatzen da, helduen bertsioan egiasan nahiko beldurgarria da parte hori, baina bai aipatzen dela zen garrantzitsua den irakasle bati edo maisu bati jarraitza, eta pertsona honek gainera ipuinan ez du maisu ere izan nahi, berak egiten duena, eta besteak zaindu egiten du. Bada, egoiliarrekin egiten den bezala, ez da, nik emango izut ingurua, zuk sortu, ez? Kasu honetan gauza bera egiten da. Disipulari burua mozten diote, eta irakasleak esaten dio beraren gara joten denean, izu, uste nuen hil da zaundela, eta orduan berak erantzuten dio maixuari, bueno, zu biziri baldin bazaude, ni zinaiz hil. Horrek uste dut islatzen duela oso metafora eder bat artea biziri baldin badago, ez zingara hil esan nahi duena. Badakit oso interpretazio subjetiboa egiten duela, baina tira. Proiektu honek paper zuria izena du arrazoi batengatik hitzaldi honen izen ere zuriaren gaineko zuria da eta uste dute tenore batek egin zuela besti bat honi buruz zuriaren gaineko zuriak utxunea irudikatzen du. Nik artista bezala, ikusten dudanean aurra guztia ditut, zerringo dut, orduan azaltzen den utxune hori islatzen du. Goizean, jeikitzen garenean eta zer gertatuko denez dakigunean bezala, sentitzen dugun utxune hori islatzen du. Utxune hori ala ere, ez dago utxa hori baita artistaren lanaren bihotza. Artistak sortzen duena sortzeko beharrezkoa den utxune hori da. Hori beste norbaiten aipua da. Beraz, utxunea beharrezkoa da, zerbait sor dadin. Nik zuri hau behar nuen, nire egoera zena zelako, eta nik beharra izan nuen orrialde berri bat hasteko, iragan atzean uzteko eta berriz hasteko. Eta orduan aurkitu nintzen aukera honen aurrean. Gainera, zuria eta papera aukeratu nituen margolariaren mise hori islatzen duelako. Zuria delako ere koreografia sortzeko unean aurrean dudan hori. Eta zergatik eman diot izan hau itzaldi honi, nik aipatu behar dudalako ere Merkatel Explosekin dudan harremana. Aktorekin izandako elkarlana egoiliarrizataren harreman hori zuritik abiatutako sortze prozesua izan da. Ez genekien zerekin behar genuen nik aurrei sarritan aipatzen diote Isaac Newtonen gorpilaren paralelismo hori. Kolore guztia jartzen ditu gurpilean, bira eragiten dio eta gurpila zuria ikusten da. Pentsatzen du jakingo duzuela hau, ezta? Zurian kolore guztia daude, hau da, utxunean dena dago gordeta. Eta ideia hori oso polita da. Sormenaren aurrean zer egin behar dugu dagoeneko barruan dagoen horri ateratzen utzi.
Hori da niretzat oinarria. Ni mentzat hori jorratzen saiatzen naiz ume txikiekin eta ez hain txikiekin. Beraz, dena egiteko dagoen horren ideia kontrajarria da hor ezerrez dagoenaren ideiarekin. Utsune badu kontraesan hori bertan gordeta. Eta zuriarekin lotuta badago beste simbologia bat, aspaldidanik datorrena. Eta gure gizartean koloreen esanahia aldatzen bada ere, zuriarena ez da aldatzen. Zuriak beti izan du zerikusia bakearekin, lasaitasunarekin, heriotzarekin, gorpuak estaltzeko oialak zuriak izaten dira, bizitzara irudikatzen du, zehazketan maindire zuria jartzen direlako, dolua. Ez kontzera doan emakumearen soinekoa, beraz zuriak zerikusi asko izan ditu, denboran zehar mantendu irenak eta horrek ere joko asko ematen du. Elementu guztiak aipatu ditut, azaltzeko nola heldu nintzen sorrera honetara edo sortzelan honetara. Bideo bat erakutsi nahi nizuen ez dakit lortuko dudan, ez dakit asmatuko dudan jartzen. A primeran badukat hemen laguntzailea. Bueno, el comienzo de la imagen promocional del Mercat de las Flors. El Mercat de las Flors. Mercat de las Flors proiektuaren, gure produktu nagusiaren publizitate irudia izan da. Esta es una primera presentación promocional del mercado. Hori da egin genuen lehenengo promozio materiala. Koloreak landu ditugu, aurrekin eskuak agertzen ziren irudi hortan agertzen zen zatia zen hori. Aurrasko eduki nahi dituzunean agertoki batean pentsatu behar duzuean nola egin dezakezun. Ea nol ordezakezun aurrak horiek guztiak bertan egotea, zinbait duzu jiren eramorrosiatik irudiak, grabatutako irudiak erabili nituen Gabriel Smith margolariarekin lankidetza egiten dut. Eta pentsatu nuen garretzitsua zela, margolari batei buruz hitz egin behar nuen, margolari bat erabiltzea zergatik ez. Pentsatu behar duzu margolaria, koreografia sortzea, argazkilaria, musika eta abar behar dituzula. Musika sortzeko aurrek egindako hausnarketetan erabilitako hitzetan oinarritutako sorrera bat sortze prozesu bat eginda. Hainbaten musika bandarekin. En la música yo he intentado centrarme en la cuerda porque me parece una ni saiatu naiz kordetan zentratzen argi handia dutelako tresna hauek Vivaldi eta Stefan hartu ditute nire oinarriak eta baita Burt Bacharach abestian ere abesti horrek albidetzen dulako erabiltzea. La imagen que tenemos detrás tampoco está en la versión definitiva. Atzean dagoen irudia ez da agertzen azkeneko bertsioan. Limpiado bastante todo el tema de creación de video. Asko garbitu ditugu bideoak azkeneko bertsiorako. Galdetzen diete, ezagutzen duzu Wanfuren historia eta denek bai erantzuten dute landu dugulako beraiekin, baina ume askok ez dute ezagutzen antzoki batzuetan. Polita da denek ezagutzen dutenean
beraiekin prestatutako materiala dugulako, tailerretatik eratorritako material koreografikoa dugulako, gero agertokin erabiltzen duguna, eta produkzioa modu oso ezegonkorrean hasi zen, truke asko erabili genuen, zinemagilea Marsellan bizi da, Mazaldu Karne izena du, eta nik bera ezagutzen nuen Marsellan, banekin berak Marsellan egin zuela trukerako sare bat, eta bertan esaten zamoka superkamera hau, azkeneko modeloa erosi dudana, bada argazki moduko hogeita hamar segundoko frameak ateratzen dituen kamera bada, orduan nik deitu nion, bere alata esan nahi zu, bilatzen ari nahi ze kamera bat parte hartu nahi duzu, eta nik parte hartu nuen, bere prestatzen ari zen beste bideoklip batean. Horrela, hasi ginen truke horrekin, hasi ginen ere beste piezetako jantziak birziklatzen, izun honek askatasun handia eman zidan, margolariak ere askatasun hitz egiten zuen, eta hau ez nuen nahi egin, izan zen gero ikusi nuen zerbait, ez da, liburua eta ipuña berriz irakorretat, ara, begira, ni ere askatasuna zaritu nez lanean. Askatasuna izan nuen, nahi nituen apeta guztia betetzeko, nahi nuen musika dukitzeko, nahi nuen guztia dukitzeko. Pixkanaka, pixkanaka, joan gara sortuz, egiturak, eta aipatu nahi dut lagundu zigun lehenengo egitura. Joadizef izeneko zentroa, idatzi egingo nuke izena oso interesgarria delako zuentzat. Bada, egungo sormenaren edo lan sortzailearen zentroa, Joadizef pabiloiaren izena da, arkitektura bitxia da, hainbat pabiloia de hiri txiki baten modukoa dira, eremu oso zabal batean daude kokatuta. Eta moldatu dute pabiloietako bat egungo sorrerarako zentro bat prestatuz. Edozein arte adierazpide sor daiteke bertan. Badute antzoki oso txukun bat ere, erakusketa areto bat, bulegoak, eta badituzte ere patio bat, eta ospitalarenak zirene gela guztiak. Izan ere ospitalean oraindik jendea dago, eguneko zentroko gaixoak ere badaude, eta zentroan parte hartu ahal izan genuen ospitaleko eguneroko bizitzaren bizitzan sartzen baginen. Guk ez dugu inolako asmo terapeutikorik, ez besterik gabe gure lan artistikoa da gure helburua, baina integratu egiten da inguruko arkitektura hori, hiritar bezala integratu egiten gara denak arazo psikiatriko forteak dituztenek ere. Asko galdetzen digute zergatik nahi dugun parte hartu, zergatik nahi dugu parte hartu zentro honetan. Lan egitenako erentzi handiarekin, printzipio batzuk zorrozki betez, eta nire ustez lanaren demokratizazio bat gertatzen da bertan, kudeaketa eta bitartekaritza taldearekin eta medikuntza taldearekin biltzen garenean, ba, niri iruditza zait, gauza oso berritzailea dela, ni ez nagoituta proiektu bat mediku baten aurrean, edo erizen baten aurrean aurkezten. Aurrentzako proposapena zenez, psikosi eta autismo arazoa zituzten aurrekin lan egiteko aukera izan genuen. Nik inoiz ez nuen lan egin, problematika horiek zituzten aurrekin, baina esan nien aukera ematen baziaten egingo nuela. Tailerrak egin nahi genituen aurrauekin, antzazlanaren inguruan, eta galdetu nien ea inolako bibliografia nahi zuten edo zer nahi zuten. Eta hien erantzuna izan zen, ez paper zuria interesatzen zaigu, ez dakigu zer egingo duzun, eta hori da interesatzen zaiguna. Beraz, dena kantxe ginen, zer egingo genuen jakin gabe,
eta proiektua oso oso aberatsa izan zen orduak eman hitzake honi buruz hitz egiten. Emanaldia bera, ikuskizuna bera, aurrekin egindako lanaz egiten da. Eta horrexegatik aberastu egiten da tailerrak egin ahala. Tailerrek sortzen dituzte, pantailako bideo horiek, horrek dramaturgia mota asko ematen dizkit. Dramaturgia zer da, ez da erakustea egindako tailerrak. Helburua da, tailerretan grabatzen diren irudietan, naiz eta orain ikusi dituzuen horietan badago lekukotasune kutsu hori, helburua da irudietan poetika bat erabiltzea, hori da irudien dramaturgia egitea. Tailerretan lortutako irudiak baliatuta, saiatzen gara bideoetan produktu poetiko bat sortzen. Ez dute helburutzat ere ipuina ilustratzea asko kesatote. Ez dute ikusten harremanik irudien artean eta gertatzen ari denaren artean. Ez dago harremana edo agerian ez agerian dagoena bisualki ez, baina bi elementuen artean badago antzekotasun bat eta da gauza berari buruz hitz egiten dugula. Niri gainera gustatzen zait horrelako desfasea sortzea proiektatzen denaren eta gertatzen ari denaren artean. Tailerrak egin ditugu, orain pasako dizkizu zenbait irudi, tailerrak egin ditugu joa bizefen ginenean aurrentzat eta helduentzat nastu egiten genituen, bi belaunaldiak nasten ziren, ez ziren familientzako tailerrak, belaunaldi ezberdinetako pertsonentzako tailerrak. Eskoa altxea dezakezue ari agaltzen duela ikusten badut, edo ideia batetik bestera salto egiten duela ikusten baduzue. Joa bizefi buruz ari nintzen, eta horrexegatik hasi nahiz tailerri buruz hitz egiten, horrela sortu zirelako bideokapsulak izeneko horiek sortu ziren, eta horrexegatik goiliar nagoen leku guztietan obrarekin lotutako tailerra prestatuko ditut, tailer horiek izan daitezke aurrentzako zuzenduak eta antzeslan ikusi aurrekoak, bertan azalduko dugulako nola sortu den antzeslana, komposizio tailerrak egingo ditugu, elkarrekin begiratzen ikusteko, ikasteko tailerrak izango ditugu. Eta hortik aurrera kumeak ulertuko du, ulermen bat garatuko du, eta ikuskizun bat ikustera etortzen datorrenean behar da umeak azalduko dio bere gurasoei, begira, ama edo aita, hori da, zenik hori landu dut. Entxegu publiko horietako batean, bazen ama bat, eta esan zigun, eskerrak semea hemen daukadan, zabestela ez nuen deus ulertuko, hori hasiera-hasieran izan zen. Trois Bicef esperientzia honetan, ba, lekuak, diru ekarpen bat, eta baliabideak jarri zituen gure esku, eta erresidentzia egoiliar egoteko leku bat, ez. Hainbat hornidurarekin artistentzat, ba, sukaldeak, etxebizitzak, da bar. Hor talde guztiagon ginen, bada argazkilari bat, ari Pablo Lirez izenekoa, Madrilgo argazkilari bat, ez dakit ezagutzen duzuen, hiru argazki eskatu nizkion ikuskizunari buruz. Pablok argazki hauek utzi zizkidan, berak eginak, eta gero ideia bat sortu zen haiekin. Kolore zuriari buruz erakusketa bat egiteko ideia sortu zen. Arki irakatsi zidan, hainbat argazki, eta hortik sortu zen erakusketa. Ez du zerikusirik ikuskizun horretan. Nik zatika narratuz. No, bada urrenkera kronologiko bat badago, baina ez da nire interpretazioa araberakoa da. Publikoak zuriaren poetika hori jasotzen du. Sorkuntza honetan
parte hartzen duen bigarren aretoa Aix-en-Provencen kanpo kaldean dagoen gizarte zentru bat da. Lanerako utzi ziguten gizarte zentru hori eta hor bi neska bikiekin bideo sorkuntza batekin genuen. Dualtasunaren gaia landu nahi dut. Hasiera batetik landu dut gai hau nahi gabe ere alteritatea ni eta bestea beste horrekiko daukadan harreman hori. Hori da nire gaia pixka bat. Eta ere mugurrek leku honek gai hori lantzeko aukera eman dit. Aix-en-Provencen Pabillon Noir horretan lan egiteko aukera izan dugu, ez gaude egoiliar han. Baizik eta estudioa mailegu utzi zaion konpainia garagu. Baina guretzat asko da. Ez dugu alokairuan ordaindu behar lan egiteko eremu bat. Leku horretan ikasgela bikainak daude lan egiteko. Eta hor partener konpainia gisa gaude. Alegia leku hau zendigute, baina ez dago diru hornidurarik. Beraz, pakete guztiekin eta gure maleta guztiekin Mercat de les Flors honetara gatoz. Garrantzitsua da zati hau aipatzea, ze horregatik nago hemen, merkatuaren konplizitatearekin. Nago ni hemen. Arain haien baimenarekin, haiei buruz hitz egiten hasiko naiz. Merkatuak hartu gintuen, beraz, eta konturatu ginean hango lerro pedagogia eta mediaziori buruzko lerro nagusiekin oso bat datorrela gure proiektua. Nik mediazio hitza nire egiten dut. Orain, denok hitz egiten dugu mediazioa, ez baina nik aspalditik egiten dut mediazioa, zer egiten ari nintzen jakin gabe, edo mediazioa egiten ari nintzela jakin gabe. 2000 urtean, ez barkatu, 1992, 2000 urtera arte egon nintzen lan horretan, baina 1992 sorkuntza eta mediazio proiektu oso bat abiarazi genuen, eta paper zuriaren proiektu hau mediazioak, proiektu horrek mediazioa du abia puntu. Bada, mediazioan prestakuntzarik ez dagoen jende asko mediazio lan handia egiten ari dena. Mercat de les Flors honetara iritsi nintzenean, ba, lantegien ideia hau nahiko landuta nenkarren. Abian jarri ginen eta merkat honek asko erraztu zidaten bidea. Haiek hasi ziren hitz egiten eskolekin eta nire eskema edo nire formula abia puntu hartuta eskolarekin kontua lantzen saioak egiten hasi ziren. Eskola batzuetan saio gehiago, bestetan gutxiago. Batzuetan lau saio baino gehiago egiteko aukera duten eskoletan bideokapsula bat grabatuko dute eta gero hori ikuskizunean txertatuko da. Beraz, ikuskizuna aurkezten doan einean aldatuz doa. Horrela elementu berriak gehitzen zaizkio. Eskola jakin batek hiru lantegi bakarrik egin baditzake baliabideak edo denbora falta zaizkielako, ba orduan bideo grabaziorik ezin izango du egin, baina bideo lantegiak bai ikuskizunaren inguruan eta umeek horrela guk aurkezten dugun obraren esperientzia bat izan dugu. Ikusi ditugu tailerrak, ez? Tailerren argazkirik ez dugu ikusi? Mira, barkatu. Hau ikuskizunaren argazki bada. Horrela dago orain. Izan dugu pertsona bat, beste giro bat ematera etorri dena. Bizkietako bat daukazu hemen. Hemen orain bakarrik dago bat, beste une batean biak elkarrekin agertzen dira. Nik tailerren argazkiak ikusi nahi dituzke orain. Mila esker. Segurazki zuei gehien interesatuko zaizuena hori izango da. Merkateko tailerrak beraz musikari batekin egitea erabaki nuen aukera baneukalako. Musikari bikaina. Timotei Grignani,
du izena, italiarra, greziarra da. Marionetista familia batekoa da, itsasontzi batean bizi dira eta han aurkezten dituzte beren ikuskizunak eta jendea itsasontzira sartzera gonbidatzen dute ikuskizuna ikustera. Eskuan sartzen diren marioneta txuntxungilo hoietakoak baliatzen dituzte. Nik txuntxungilo mota horrekin asko landu dute umeen kontua. Bueno, hau parentesi bat eginez. Gero hitz egingo dugu, nahi baduzue, txontxongilo horretaz. Txontxongilo hori deskurritu nuenean, familia honen berri izan nuen, eta Timotei ezagutzeko aukera izan nuen. Kasualitatez, Bartzelona eta Italiaren artean, bizi da, eta merkaten egingo ditudan lantegietara parte hartzera gonbidatzen dut. Oso polita da, ze umei aukera ematen die musika tresnak ukitzera etortzea, ez da, zaio gaizki iruditzen hori. Umeek berehala segituan konfiantza handia hartzen dute, ikusten duzuenez oso gaztea da eta oso bizia. Egun pare batez elkarrekin lanean aritu ginen, elkar ezagutzen, ia elkarrekin lan egiteko gai ginen, eta bai etzera baki ginen, beraz, eta beldurrik gabe aurrera egitea erabaki genuen. Itxasoaren eskolako uniformearekin daude umeak jantzita. Saio batzuk egin genituen eta zinez politak izan ziren saio hauek. Gladys Logan da nire bizkarraren kontra dagoen eska hori, bizkarraren kontra. Beste aldean irakaslea dago, umeen irakaslea. Merkatu, ez ni? Eta umeek euren gan saiatuko dituzte mugimendu dinamika jakin hoiek. Hauek dira beraz guk egin ditugun mediazio ariketetako batzuk, ez dira berriak, bai, lanaren inguruko tailerrak beraz, aurretik eta ondotik. Baina bada gauza bat berria. Elaborazioa, horren inguruko elaborazioa eta kontu hori garbitzen eta argitzen joatea. Orain tailerroren formula oso argi dago. Eta umeek nola parte hartzen duten euren esperientziaren bitartez eta zentzumenen bitartzen, ze esperientzia hauek oso sentsorialak dira. Hori beraz oso finkatuta dago. Mediazio jardunak beraz hauek dira, tailer hauek aurretik eta ondotik. Bestalde, tailerroien baitan Gabriel Schmidt margolariaren parte hartzea ere izan dut eta arte plastikoen bitartez umeengana heldu da. Mina ez du gauza bereizi moduan egin, baizik eta umeak beti saiatu dira arteak nola gurutzatzen diren ulertzen. Gubintzat hori uler dezaten saiatzen gara beti. Gabrielek parte hartu du beraz, gero beste pertsona bat gonbidatu du, eta honek saiakuntza txiki bat besterik ezin izan du egin, ze beti daude alderdi ekonomikoaren emugak. Bates metodoa lantzen duen pertsona batekin, ez dakit ezagutzen duzuen ikusmena lantzeko Bates metodoa. Aspaldi neska pertsona hori dantzaria izana da, eta orain metodo horrekin aritzen da, eta begirada gorputzarekiko lantzen du pertsona honek. Eta horrekin begiratuaren kontua lantzeko aukera daukagu. Nola sortzen da begiratua, nola sortzen dira irudiak. Nola egin dezaket nik horrez dagoen hori azaleratzeko. Eta begiratua eta begiratuaren mekanika soil hori. Bueno, soila. Soila ez misteriotsua. Zer da begiratzea eta zer da aukeratzea, ze marku, ze esparru aukeratzen dudan nik. Nik erabakitzen dut nora begiratzea eta horrekin mundutik zer informazio jasoko dudan erabakitzen dut. Beraz, arte hizkuntza gurutzaketa bat daukagu hor. Katalunian
Katalunian eta Frantzian frantsesez, katalanez eta espainolez lan egiten duten edo jarduten duten umeekin lan egiteak beraz hizkuntza gurtzatzeko aukera ere eman zidan. Gero Marokora ere joateko aukera ere izan nuen eta horrela arabiera ere erantzien genuen. Batzuk santzidatzen, gera zaitez martzelean arabiera ugari dago, baina ez dik Marokora jo nahi nuen. Ba, kontua da, lan hau bere burua sortzen eta zabaltzen eta edatzen ari dela. Beraz, bere burua sortu duen fenomeno bat izan du, eta sortzaile gisa, oso polita da pixkat kanpora gelditzea, kanpoan gelditzea eta pentsatzea, bueno, zer gertatu da hemen. Mercat de les Flores honek Brasilekin truke esperientzia bat ere sortu da. Trokas izena du truke proiektu honek. Beraz, Mercat honetatik gonbidapena iritsi zitzaigun konpainia pendientera Brasilera joan gintezen. Rion ikuskizuna egiteko. Han, fabeletatik antzoki jakin batzuetara etorri zaizkigu ume batzuk eta haiekin egin dugu esperientzia. Baina esan, esperientzia hau Eskola del Marreko umeekin lan egitea eta hau, esperientzia hau, ez dira izan egia esan oso desberdinak, ze ume alaiak dira denak eta ikasteko grina ikaragarria daukate. Normalean umeak poziz irrikaz datozkigu. Eta Brasilgo ume hauek egia esan esperientzia ikaragarria eskaini ziguten. Anekdota bat kontatuko dizuet. Brasilen bazen ume bat lo geratu zena eta lantegi guztia lotan pasatu zuen. Nik elementu batzuk ematen izkien eta gero etxera eramateko. Eta lo zegoen ume honen ondoan ere elementu horietako bat utzi nuen, berak etxera eraman zezan. Gero andereñoak esan zigun, fabela horietan benetan bortizkeria ikaragarria da. Han egunero pertsonen bizitza arriskuan egoten da. Eta irakasleak esan zigun, oso pozik, oso impresionatuta nago, ze lehenengoz ikusten dut ume hau lasai. Hain lasai ezen lo geratu da. Ze ume hau oso bortitza da eta askotan beldurra pasatzen dut. Eskerrak ematen dizkizuet integratu duzuelako, txertatu duzuelako zuen ekimenean. Eta hau niretzat oso esanguratsua da. Honek islatzen du zer dan lan egitea, zer da transmititzea, zer da partekatzea. Bueno, anekdota txiki bat. Mercat de les Flores honek konplizitate ikaragarria eman digu, egia esan, karta zuria eman digu guztirako. Eta hemen, Pina Baus aretoaren argazkia daukagu, hor egin genuen erresidentzia, egonaldia eta ikuskizunak. Ez dakit nola noan denboraz, minutu bat geratzen zaitu uste dut. Bost, 10 minutu baditut? 10 minutu, primeran. Merkaten esperientziatik zertxu bat gehiago kontatu nahi nizueke. Pablo Linesen argazkia erakusketa berriz ere egin dugu. Eta Merkaten egin genuen jardueretako bat, mediazioaren alorrean, ordu erditxo bat lehenago izena du. Eta hor, publikoa gonbidatzen dute, ordu erdi bat lehenago, eta hor publikoa sentsibilizatzeko dinamika bat sortzen da. Eta bururatu zitzaigun, bueno, hemen polita izan liteke elkarrekin bilatzea, zer egin. Eta hau izan zen jardueretako bat, umei begiak tapatu eta umeek esplikatzen zieten aurrean zuten argazkia. Amak eta aitak edo aiton amonak edo imaginatu egin behar du umeak kontatzen dion hori. Eta gero zapiak endu eta irudia ikusten du.
hortik sortutako iruzkin bat. Nik nire semearen esplikaziotik imaginatutakoa askoz politagoa zan, gero argazkian ikusitakoa baino. Beraz, irudimenari atea irekitzea zoragarria da. Eta hor dago nire misioa, ez da, gero eta argiago dakusat hori. Ba, amets egiteko edo imaginatzeko lurraldeak irekitzea, bestei eta bide batez niri. Behar bada modu hotz xamarrean esan dut, baina egia da. Eta orain bai, Mercat de les Flors izango dut izpide. Merkaten esparruan badaute beste proiektu batzuk. Gurearen bereizgarri, azera da, jardunean bertan asmatzen degula gure ikuskizuna. Eta hori da niri benetan interesatzen zaidana. Aurretik finkatutako, ezarritako proiektu bat gauzatzea baino. Mercat de les Flors honek badu adibidez Natsmuts konpainiaren proiektu bat. Hemen daukat nunbait. Eta orain bagaldu egin dut. Mons, Claudia Moresoren proiektu bat da. Eta hor, antzeko zerbait egiten da. Baina bost eskola programatu dituzte. Ez dakit orain zenbat laintegi, bost sei, alako zerbait. Eta gero ikuskizunera etortzea. Formula hori hor aurkitzen dut, eta Frantzian ere, Aix-en-Provencen aurkitzen dut. Datorren urtean, antzeko egitura batean parte hartuko dut, eta antzeko zerbait egingo dugu. Horrela, formula hori gauzatzen ari da. Mercat de les Flors, oro bat. Beren jardunaren helburua da mugimendu arteak sustatzea. Dantza eta mugimendua. Hori aipatzen da izenburuan. Ah, desberdinak aldera bat, dantza eta mugimendua bitan esan behar izateko. Euren helburua da kalitate honeko konpainiak bultzatzea eta sendotzen, finkatzen laguntzea, besteak beste. Dantza eta antzeko beste arte batzuek, alegia mugimenduarekin zerikusia duen guztia. Eta hor, eremu zabal-zabala daukagu, mugimendua eta eraldaketa, lehen aipatzen zen bezala. Eta horretarako sarean jarduten du beste eragile batzuekin, eta nazio estatu eta nazioarteko maileko beste erakundeekin, kultura eta pentsamentu garaikidearekin alorrean. Irakurri egiten dut, hartara fidelagoa izango naiz eta. Saiatzen enkara berritzaileak, malguak, konprometituak eta iraunkorrak izaten. Ikusten duzuenez beraz, programa ona daukate. Norabide askotan jarduten dute ikusten duzuenez. Eta batez ere alderdi pedagogikoaz mintzatuko naiz. Sentsibilizazioari batez ere lehen aur eta lehen hezkuntzako eskoletara bideratua. Bresol eskolak. 0 eta 3 urte bitarteko eskoletarak. Hori hortzandegiak eta aur eskolak. Bresol hori beraz 0-tik 3 urte bitarteko tarte hori hartuko luke. Badute hor eskuartze interesgarri bat, irakasleak prestatzen dituzte, aholkulari zerbitzua ematen diote. Ez okarrik irakasle, baita gurasoei. Gurasoek zeregin aktiboa daukate.
euren ikuspegian. Eta gurasoak umeekin batera parte hartzen dute eskolan. Artista eskolara joaten da, bere parte hartzera. Eta noski ikuskizun bat ez dugu egingo. Irurteko me bat entzat ikuskizun bat egitea, ba ez. Ba, artistaren interbentzioa berriz, umeen artean egotea da, oso sentsoriala da, oso polita da ikusteko. Hor dauzkazue estekak horri alde batean jasota, gero zuei emateko. Mercateles Flores horretan, mercatesflores.cat horretan, aurkituko dituzue esteka horiek guztiak. Bresol eskolan, lerro hauek guztia daude, beraz, eta hori ia hasi zuten. Eta nahiko garatuta dago. Hemen daukat eskuartzean proiektuaren laburpen bat. Produkzio mailan garrantzitsua da. Mercaderes Flors, Granem, ze ekoizpen zentru eta residentzia zentru bada. Entseguetarako aretoak eta artistentzako egonaldiak egiteko leku bat eta IMEP, baita ere Bartzelonako udaleko zentru bat, IMEP. Hemen txaurkitu dut azkenean. Tanden proiektua. Mercateles Flores honetan honek parte hartzen du Caixa Cataluñaren proiektu honetan. Helburua zera da tanden bat sortzea artistiko, eremu artistikoaren eta eremu pedagogikoaren artean. Erakunde bat deitzen dute dela museo bat, derta arte eszenikoen zentru bat eta beste alde batetik eskola. Kultura sailak aukeratzen du eskola. Eskolak deialdi horretara aurkezten dira eta kultura sailak aukeratzen du zeinek egingo duen aurrera. Eta orain bat saio egiten dira, adibidez, Kataluniako arte museoarekin edo, kasu honetan, Mercaderes Flores horretin, eta Barkeno eskola, kasu honetan. Bartzelona ekialdeko eskola batago, auzo zehatz batean. Eta helburua da emaitza akademikoak sendotzea. Proiektu honetan, tanden proiektu honetan, beraz, emaitza akademikoak dira helburua. Merkatentzat berriz, mugimendu arteak eskoletara eramatea. Webgunean ere aurkituko duzue proiektu honen berri. Hiru proiektu hauek kontatu nahi nizkizuen Mercateles Floresei dagokionez. Publikoak sortzea eta mediazioa. Beraientzat funtsezkoa da. Nik neuk ere pentsatzen dut eztabaida bat sortu behar litzatekeela. Zer da publikoak sortzea? Zer da etorkizuneko publikoak? Uste dute egunerokotasunaz, gaurkotasunaz ere hitz egin beharko litzatekeela, zer da umea gaur, nola lagundu umeari bere begiratuan, eta begiratu horrek zer dakarkigu guri gaur. Hor, konplizitate handia izan dugu merkatekin, eta proiektu berriak sortzen ere ari gara, konpainia pendiente egisa, eta gure helburua da kalitatea eta kalitatearen exigentzia umeak merezi baitu. Umeak berak eskaintzen duenak benetakoa baita eta maila handikoa. Umea pentsatzen jartzea eguneroko gai batzuei buruz, hori iruditzen zaigu oso oso interesgarria litzatekeela.
Horregatik merkatek bikaintasunari buruz hitz egiten du. Txiki txikitatik bikaintasunaz. Eta amaitzeko aipu bat irakurriko dizuet. Hartzazu ipuin bat lastandu, zerbait zoragarri bihurtuko da. Hau da, ipuina beraren eragina da. Ez kontatzen duena baizik, ipuina bera, lastandu zazu. Ipuina objektu bezala hartu eta Jose Angel Valentek poetak esandako zerbait ekartzen dituko era gogora. Poemaren agerpena bere materian. Hor agertzen den zerbait bezala, hor dagoen lehen garrantzia. Ipuina objektu gisa, kontatzen duena kontatzen duela ere. Hori bera oso komunikazio zubi garrantzitsua izan daiteke helduaren eta umearen artean. Orduak eta orduak pasa genitzake honetaz hitz egiten, mila esker. Irakasleen zereginari buruz proiektu honetan ikusi ditugu hainbat irudi dantza eremu horretan. Ze puntutaraino sartzen dira proiektu hortan, murgiltzen dira? Bueno, lehenik eta behin hor dago norberaren borondatea, ez da? Norberaren nahia. Ze batzuk ez dute parte hartu nahi. Ezinbestekoa da maisua edo maistra oso aktiboa izatea eta oso preste egotea. Horri zuriaren espektakuloaz hitz egiterakoan irakaslea bidaide da, ezta? Eta gero, gero bere esku dago zer transmititzen dion ikasleari. Zean ondorio aterako diren ikasgelan, bizitakoaren ondorion. Gero ikuskizunean guk egindako lan hori ez dugu jarraitu. Nik beti eskatzen dut, mesedez idatzi, kontatu, umeek zer esan duten, zerbait gertatu balin bada. Gero hori askotan lausotu egiten da eta ez da gertatzen. Baina ideia hor dago eta hori ere landu beharko genuke. Azkenean txosten bat egin beharko genuke. Dantza eskoletan, proiektu horretan berriz, irakaslearen zeregina funtsezkoa da. Lotura gisa baita, jokatzen baitu maisuak. Batzuk besteen lana uler dezaten. Koreografoak asko ikasiko du umearen pedagogiari buruz, nola hurbildu umearen gana. Eta umeak noski ikasiko du zerbait, koreografoak emateko daukan horretatik, irakasleak transmititzen dionaren bitartez. Beste galdera bat. Dantza eskoletan programa honetan kurrikulunarekin loturak lantzen dira. Ikaslek horri ikusita daukaten eduki hoiekin lotuta dago. Ez, gauza irekia da, eskola bakoitzak eta maisu bakoitzak erabakitzen du. Batzuetan koincidentziaz eurak lantzen ari diren gaiarekin txertatzen da. Adibidez, Newtonen gurpila eta kolore zuriaren kontu horretan aukera izan genuen elkarrekin lan egiteko, baina ez beti. Askotan sudantzarekin egiten duguna zera da, eta hori Linda Miguel, sudantzaren bultzatzailea, Toulouse eta Bartzelonaren artean dabilena, berari gustatzen zaio gai bat abieraztea urtero, eta iaz Kandinsky izan zen gaia, aurten maitasuna. Ez maitasuna aipatu den bezala, baizik eta dokumentatutako maitasun bat.
Guk aukera dezakegu hori edo erabaki dezakegu hori gehiago ez jorratzea. Norberak erabakitzen du, lantzen duen edo ez. Eta hor badago zerkakotasun bat eta egon daitezke kointzidentziak kurrikulumarekin. Neri gustatzen zait hori horrela gertatzen denean askoz gehiago partekatzeko aukera ematen digolako. Eta egia da horrek aukera ematen diela aurrei haien gorputzetik bizitzeko, gorputza badakizki adimenak ezakizkien gauzak. Lehenago jakiten ditu gorputzak eta hori aurrek bizitza eta guk eta irakasleek haiekin batera bizitzea oso polita da. Bresole ikastetxeetan, elmerkaten webgunean ikusi ditzakezue, bertan, tailerrak egin aurretik irakasleek egiten dituzte, algranen, edo doazen joan berdireneko aretoan, eta haiek bizitzen dute jokoa elementu guztiekin. Heldu bezala, bizitzen dute gero aurrei helarazteko. Hola, buenos días. Era un poco disperso. Egunon, proiektuei buruz nahiko era nahasian hitz egin duzu, ez da kritika egiten ari zara, baina galdera da. Zein formatu ekonomikok funtzionatu dizu, proposamen bat egin duzunean. Zein izan da bide, ez agian errazena, baina zein formatu ekonomikoaren aldetik egin garriena dena. Horretaz gainera, uste dut izapidetza zama nahiko handia egon behar dela horrelako proiektuetan. Ez da, nola egin duzu modu askean sortzeko hain zurrunak diren bi eremutan? Nola iritsi zara horretara? Lehenengo galderari dagokionez, tailerren formula erabili dugu, lehenengo formula, bigarrena, hirugarrena ditugu, ezta? Paketeak ditugu. Sei tailer hartu ditzakegu bideoarekin, sei tailer bi ordu inguruko iraupena dutenean, bideoa baldin badute, hiru ordu inguru iraun ditzake tailer bakoitzak. Joatiz FM bagenuen adibidez morrolako ekimen bat. Prezioak ez ditu gogoratzen, galdetu beharko nuke. Baina, bideo egin nahi baduzu, ez dakit zenbat diru behar duzu, eta ez dakit zenbat tailer egin behar dituzu. Ikastetxeekin bideoak prestatzeak lan asko eskatzen duelako. Eta sormen artistikoaren prozesua, rodajearena, ere, prozesu luzea da, baina oso interesgarria da horrentzat. Bi tailer egiten baditugu, adibidez, dantzaren astapenetarako eta obraren astapenetarako, ba, horren arabera prezioare bestelakoa izango da, hori ikastetxeekin aztertzen dugu, eta ikastetxeek aukeratuko dute haientzat egokiena den paketea. Paketeak itxita daude eta bakoitzak salne horri bat du. Noski, gero ez gara zurrunak. Egokitu behar garelako, artistak egokitu behar gara, merkatura eta dagoenera. Beraz, horrela funtzionatzen dugu, proposamen pedagogikoei dagokienez. Koprodukzioari dagokionez, kopuru zehatz bat zegoen, eta hor sartuta zegoen sorkuntza eta baita ere tailerren zati hori. Hor ere pak bat antolatu genuen. Ensaioak, lehenengo bien manaldiak eta tailer batzuk sartu genituen kopuru horretan. El merkateko antzesla emanaldietako bat Kultura Ministerioko proiektu batean sartu genuen, horrexegatik partea hartu izan genuen 10 egunez programazioan eta Granadan ere beste zenbait egunetan egun ginen programa barnean. Lanaren sortze prozesuari dagokionez modu oso ezegonkorrean hasi ginen. Zintzotasunean oinarrituta egiten genuen lana, hau da, modu voluntarioan. Eta pixkanaka lortu dugu lankidetza handiagoa izatea.
Bartzelonako udalak laguntza txiki bat eman zidan, konpainia pendienten ere une batzutan jaso ditugu, diru laguntzak, baina orain nik bi adar ditut, eta hoagian beste gai bat da, baina nik diru laguntzarek izan ez dudanean lankidetzan oinarritu naiz, koprodukzioetan, emanaldi bidaietan, eta horiei esker lortu ditut baliabide ekonomiko batzuk geroago berrin bertitu ditudanak. Koprodukzioak eman digu benetan funts ekonomikoa obra aurrera eraman ahal izateko. Ez dakit erantzun dizudan. Con respecto a lo administrativo. Bai, eta alderdi administratiboari dagokionez? Bai, denbora luzean, konpainiarekin lan egin zuen pertsona bat nuen, beraz zen produkzio administradorea, ezta? Berak egiten zuen administrazio lana, banuen konturari bat Bartzelonan, beste bat Frantzian ere. Eta nik baditut alderdi asko, nire baitan horietako bat bada produkzioarena. Ikasi egin dut produkzioan prestakuntza jaso dudalako interesatu egiten zait, divertigarria iruditzen zait, baina esaten saiatzen naiz ere sortze prozesuari berari bere lekua ematen. Laporta plataformaan izan nuen esperientzian produkzio lan handia egin nuen, asko asmatu behar genuen eta nik produkzio lan handia egiten dut. Tema para hablar largo y tendido. Pero si tenemos eta zere luze hitz egin dezakegu. Beraz daukagu produkzioa, konpainiaren zati txiki hori eta lankidetza gertatzen denean Tradisefen eduki genuen bulegoa, hau da bertako produkzio bulegoa gure eskura erabilia izan dugu, beraiek egin digute produkzio lan handia eta Mercadel Explorersen ere lagundu digute. Naiz eta gehiago garatzeko aukera genuen. Mercadel Explorers de la Explorersen interesgarri izatzen. De 2012 a 2014 no... Zemate jarraipen izan duen obrak. Bila ama bien estrenatu genuen, eta emanaldi bidaiak izan ditugun bakoitzan, ensaiatzeko lekua eskaini digute Brasilen ere, izan dugu koprodukzioarekin jarraitzeko aukera, eta hori oso interesgarria da logistikari dagokionez, eta baliabidei dagokionez lankidetza handitu egiten delako. Hori el merkaten kasuan gertatu da. Mi esker, txaganatza. Gracias.